Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsalde on denori, urtea bukatzeko 4 egun besterik falta ez direnean, aurtengo azkeneko osoko bilkura egingo dugu, ja dagoeneko dana gaude eta ordua da, beraz, Begoña, nahi ezunean. Bilkura hontan aktarik ez dago, izan ere hilabete hontan bilera asko egin ditugu eta egia esateko ez du demorarik eman. Lehenengo puntua da, kiroletako ordenantza espezifikoa eta bere eranskinen aldaketak hasieraz onartzea. Arratsalde on guztioi, aldaketa proposamen hau egiten da gehien bat diru laguntzak eskatzeko tramiteak eta errazteko eta simplifikatzeko, ez? Aldaketak eraskin honako atalei eragiten die. Lehenengoa da eskarerekin batera aurkeztu beharreko dokumentu kopurua murriztu eta simplifikatu egiten da, eta hori azken mesedegarria da denontzat. Bigarrena, Tolosako ikastetxe eta kluben egungo errealitatea kontutan hartuta, irizpide eta puntuazioen egokitasun zintzoena bermatzea, eta azkenik diru laguntzaren ordainketa eta justifikazioari ere eragiten die. Aldeko botuak? Aho batez onartu da. Bigarren puntua, 2019ko aurrekontu orokorraren hasierako edo behin-behineko onespena. Gabon guztioi. Igual aldez aurretik urtero egiten dugun bezala eskertu aurrekontu hauek prestatzeko unean departamentu guztiek eginiko lana. Azte malimagea ja, aurtengo aurrekontuekin, olatzek edo akateak esan duen bezala azkeneko legaldi hontako azkeneko aurrekontua dira, aurkeztu ditugunak. Eta orain eta hemen aurkezten ditugun aurrekontua guztia, iotzen diana dira, 26.194.882 eurokoa dira. Iazkoarekin alderatuta egiten baldin badego, 6,8 hazkundea du. Igoera batez ere da, foru aldunditik jasotzen dugun ekarpenarekin lotuta dauna, fofina bezala esautzen duguna. Aurten jaia jaso duguna da, 1.000.000 gehiago euro. Lurraldeko ekonomia eta zerga bilketa martxa hona duela adierazten du honek. Urtero esaten dugun bezala, aurrekontuak izan behar dira orekatuak eta diru sarrerak eta gastuak orekatuta egon behar dira. Sarrerak beti izan behar dira gastuak baina handiagoak ala berdinak. Gure kasutan, urtero egiten dugun bezala, diru sarrerak eta gastuak berdinak izatea. Gastuen banaketa aztertzen badegu, azpimarratuko genituzkenak hurrengoak izango zian. 9 milioi, eingoiten izango da zenbakiak edo zifrak pixka borobildu, 9 milioi eta 300.000 euro pertsonal gastuetara bideratuta dago, eta izango zen, edo suposatuko zen aurrekontuaren 34,5. 4.222.000 euro izango zian diru laguntza desberdinatzen bideratzen duguna, eta suposatuko zen aurrekontuaren 16,12 gutxi gora bera. 854.000 euro garapen ekonomikora, merkataritza, feriak eta turismora bideratzea. 2.195.000 borobilduta inbertsioetara, eta 1.114.786 euro zorraren interesak eta amortizaziorako. Eta kasuntan suposatzen duguna da aurrekontuen 9,15 gutxi gora bera. Aipatzekotan aurrekontu hauetan, izango zen 13.325.000 euro gutxi gora bera, euro gizarte politika, kultura, kirola, hizkuntza politikara desbideratzen edo destinatuta daude, azken finean da herritarren ongizatera bideratuta daudena aurrekontuaren 9,52 gutxi gora bera. 6.200.000 eta 6.000 euro gutxi gora bera bideratuta daude obra eta zerbitzuetarako. Eta lehen aipatu izan dudan bezala aurreko atalean, 2.172.000 euro gutxienez, edo gutxi gora bera, inbertsioetarako suposatuko zuna aurrekontuaren 8% gutxi gora bera. Inbertsioaren barruan, hainbat inbertsio urte barruan burutuko dira, eta beste batzuak berez egingo duguna izango da burutu bi urteetan. 2019an hasiko ziren obrak eta 2020an amaitu. Horretarako indeguna izan da aurrekontu hauetan plurianual batzuk aurreikusi. Edo inbertsioen artean, importanteenak aipatzeko izango zen 2019 eta 2020an egitekoan edo ingo ditugunak eta plurianuala bezala aurreikusi ditugunak izango ziren Laskoren kalea, inbertsio oso izango zen 500.000 eta 17.000 eurokoa, aurten egingo genukena izango zen 200.000 euro jarri,
paperkalean baita ere plurianuala izango zen bi urte horietan egiteko, eta suposatzen da 174.000 euro. Zezen plazako horma eta inguruko urbanizazioa suposatuko zen 282.000 euro gutxi gora bera, ere bi urteetan, eta gero Euskal Herriko plazaren arkupeko azpiko lurra 175.000 euroko inbertsioarekin. 2019an egingo zienak, hau ez dira plurianualak, egingo zian urte bertan eta aurreikusita horretarako diru osoa izango zen, Oria 3 kaleko irisgarritasuna, 21.000 euro gutxi gora bera, San Francisco 19 berrogeita urbanizazioa 120.000 eurokoa, Abegiko obra 345.000 eurokin, Udateko obra 250.000 euroarekin, hemen herritarren arreta zerbitzua zabaldu eta indartu egin nahi da, eta Alondegiko estalkia 121 edo 122.000 euro. Orain arte dolen aipatu izan ditudanak dira inbertsio materialak, baina hauek aparte baita ere hainbeste azterketa, proiektu eta planak garatuko dira etorkizunera begira. Hauen artean, aipatzeko edo azpimarratzekoak ikuste ditugunak izango zirela, Zumardi Txikiren proiektua 50.000 eurokin, Zumardi Txikiren lotuta, edo Zumardi Txikirekin lotuta ere proposamen desberdinen azterketak autoak Zumarditik ateratzeko horretarako 30.000 euro jarri izan ditugu, Gorosabel kalearen proiektua 50.000 euro, Sebendene etxearen proiektua 15.000 euro, Emakumeen etxearen proiektua 28.000 euro, Zabor sensibilizaziorako 40.000 euro jarri izan ditugure, autobabes plana, irisgarritasun plana 50.000 eurokin. Aurreikusten ditugu ere baita ere 320.000 euro etxe hutsen alokairua sustatzeko, ekintza plurianuala bezala, aurten 120.000 euro jarri ditugu, eta hurrengo urtean 2020an beste 200.000 euro jarri ditugu eta horretarako konpromiso hartuta dago. Urtero bezala baita ere landa auzoetan hobekuntzak emango dira, aurten 125.000 euro bideratuko dira, auzotarrekin adosutako hainbeste inbertsioak aurrera eramateko, eta aurten ere, azken urte hauetan egiten nahian bezala, parkeak mantentzeko eta eraberritzeko 100.000 euro jarri dira plana aurrera eramateko. Ezin dugu ahaztu ere, orain dela pare bat hilabete gutxi gora bera, kredituak aldaketa batean 735.000 euro jarri izan genituela edo onartu izan genituela zezen plazako 3. fasea aurrera eramateko, eta kasu honetan 3. fase honetan izango zen tendidua berritu. Aipatu ere inbarko detena da, oposizioaren ekarpenak eta emendakinak aztertu ondoren, haietatik batzuk kontutan hartu izan dira, eta aurrekontuetan ere txertatu izan dira adibidez, Tolosak hurrengo 25 urteetan etxebizitzaren alorrean izango dituen beharrak aztertzeko estudio soziodemografiko bat egitea, plangintza urbanistikoan lagungarri izango delakoan, horretarako 25.000 euro, eta gero Wikilaria proiektura, Wikipedian Tolosaren eta Tolosarren buruz euskeraz ezer gutxi dago, eta horri konpontzeko hasi nahian, horri kontuan 12.000 euro ikusi izan dira. Orain artea, behar baldin bada, igual aipatu izan dugun gauza guztiak izan dira, obrak, inbertsioak, proiektuak, azterketak, baina departamentutan edo departamentu desberdinetan baita ere urtero beti sartu egiten dira ekintza desberdinak, ekintza berriak bezala, eta denak aipatu horren egiten dituguna dea pixkat bateren bat aipatu, partaidetzan adibidez alorrean parte hartze ordenantza sortu nahi da, gizarte zerbitzuetan familia esku hartzea eta eguneko arreta indatu nahi da, eta ezin duguna ahaztu baita ere da begi zentroa eguneko eta gaueko arreta emango dula, eta horrez aparte bere berrikuntza baita ere emango dela. Ingurumen arloan urmael bat aurkisten da Elosegi parkean, eta gero baita ere ikusten dena da mendibilbideak balioan jartzea, Leido Zineman adibidez gazteen kartelera indartu nahi da. Mugi ekimena indartu egin nahi dugu eta iadura berriak sustatzea jarraituko dugu. Berdintasun arloan udal protokoloa ebaluatu eta eguneratu egingo da. Eta garapen ekonomikoan, merkataritzaren alorrean, tokiko merkataritza barne ekintzaletasuna bidez sustatu, Tolosan dauden lokalutxak erabiliz eta merkaturatu, azterketa bat egingo da horren buruz. Aurten garapen ekonomikoaren barrun baita ere, joan den urten, ez 2018 irik izan genuen diru lerroa 10.000 eurokoa
enpresei laguntzeko bere lehiakortasunaz, egia esan oso ondo joan izan da, oso ondo edo oso harrera ona izan du enpresaren aldetik, eta horten aurreikusten duguna da 15.000 euro jartzea, eta noski ezin duguna da Jaioberria den Emariko Workinen proiektua bertako ekintzak indartu nahi ditugu eta ekintzailetzarak gizarteratzeko jardunaldi bat antolatu nahi dugu. Hauek dira aurten guk planteatzen ditugun aurrekontuen proposamena, gure ustez ondo landuta daude, jasangarria dira, errealistak, egingarriak eta etorkizunera begiratzen dutenak, azken finean tolosar guztien ongi izatea bilatzen duena. Bukatzeko, igual aipatu, hau dena edo hemen kasu honetan aurkezten egian proposamen honetan, aurkezten diren ekintzak, obrak eta proiektu eta azterketa guztiak aurrera emango diela gure diru sarrerak erabiliz, zorpetu gabe, azkeneko 4 urte hauetan egin dugun bezala. Udalaren egoera finantzieroa ona da, legealdi honetan obra eta inbertsio guztiak diru sarrerak eta gerakinak erabiliz gauzatu izan dira, eta lortu dugu baita ere zorra 134 jaistea. 2019an urte bukaeran udaleko zorra horre ikusten da izatea 5.124.000 eurokoa, legeak ezartzen dituen mugetatik nahiko hor. Hau izango zen gure proposamena. Bueno, legealdi honetan zehar, aurrekontuen eztabaida hasi den guztitan, nire interbentzioa hastezan esaten, gure ustez, aurrekontuek urtenko plangintza eta proiektua jaso behar zituztela, urteko egitasmo guztia jaso behar zituztela, 2016, 2017 eta 2018ko aurrekontuak onartu zituenen udal pleno honek, aipatze genuen tramiteko aurrekontuak zirela, edukiri gabekoak, proiekturi gabekoak, eta hala ikustezan gero urtean zehar, behar edo eskaeren arabera osatzen zen ituztelako. Aurtengoan berriz, 2019ko aurrekontuak guztiz desberdina direla kontuatu geha. Azken baten, bai, legealdiko azken aurrekontu hauek jasotzen dituzte, guk behin da berriz aipatu izan dituzte zenbait proiektu eta egitasmo. Eta zentzu hortan, beste egiteko modu baten hasi zatela dirudi legealdiko azken urte honetan. Jasotzeia zenbait proiektu, zenbait egitasmo, baina zenbait berandu datozela esan behar dizeu. Azken baten, iaz eta aurreko eztabaidetan EH Bilduk egindako proposamen ugari jasotzeielako 2019ko aurrekontu hauetan, bere momentuan EH Bilduk ekarpenak egin zituen momentuan onartuak izan ez zirenak, eta oraingo honetan zuenak balia bezala barneratu dituzue aurrekontu hauetan. Eta zalantzari gabe, proposamen horien modu hontako erabilera ez zaigu bate elegantea iruditzen. Aipatu nahiko nizkizueke, ez dadin hitzeetan bakarrik gelditu, beste zenbait adibide, iaz proposatu genizuen etxebizitza plan bat martxan jartzea, alde batetik Tolosako etxebizitza hutsen egoeraren inguruko azterketa egin, eta bestetikan 2014an gazteen emantzipaziora lotutako diru laguntza bat martxan jarri zen, eta berrirore alokairu soziala sustatzeko programa hori martxan jartzea, etzen iguten onartu aurrekontuetarako proposamen hori, eta orain planteatzen duzue 2019ko aurrekontuetan etxebizitza plana barneratzea. Proposatu genizuen iaz ere, eraikin publikoei lotutako, besteak beste zenbait proposamen bazauden, zebendenean musikan saiatzeko lokal gisa erabiltzeko prestatzea, turismo bulegoak kokalekuz aldatzeko, behintzat lantzen hastea. Orduan aipatu zen iguten azterketa inbartzala, proposamena etzan barneratu, orain zuek aurrekontuetan gure proposamen hori sartu duzue zuena balitz bezala. Garapen ekonomikoari lotuta ere, besteak beste aipatzearren, aipatzea dituzue alkateak indako prentsa agerraldian, coworking, berriz programak, horiek ere badatoztela, zalantzari gabe, aurreko legealdian sukaldatu zian programak dira, ondo funtzionatu dute, eta nola ez, jarraitu duzue kudeatzen, baina
zentzu hortan ez da ezer berria. Esandakoa, berandu zabiltzate zenbait proposamenekin, eta gaina zuenganatu indituzue. Hala eta guztiz ere, eta legealdi guzti honetan zehar, eraikitzaileak izaten saiatu gea, eta hala jarraitu nahi dugu bukaera arte, oposiziotik ere, iruditzen zaigulako Tolosa hobe baten alde lan egin dezakeulako, eta urtero bezala udal gobernuak aurkeztu dezuen aurrekontuei zenbat proposamen edo ekarpen helarazi dizkizegu aurrekontuak osatzeko eta orain Iñakik azalduko ditunak banan-banan. Arratsaldeon. 15 proposamen izan ziren guztira. Lehen entzun dugu gobernuak 2 onartu egin dizkigula. Lehenengo konpromiso alorrean, gure lehenengo proposamena zer ikusia zeukan 75 urtetik gorako Tolosarren ongizatearekin. Hain zuzen ere, hainbat baldintza betetzen dituzten pentsiodun horien egoera buruzko azterketa bat egitea proposatzen genuen, eta pentsio osagarri moduko laguntza bat ematea aldela familia unitateko 1.080 euroko diru-sarrera bermatze aldera. Bigarren proposamena badauka. Aurrekaririk, joan den urtean ere mailaren gainean jarri genuen, eta zer ikusia dauka San Esteban auzoaren egoerarekin, iruditzen zaigu bat dela garaia pausuak emateko, pausu batzuk eman dira, baina ez gea iristen behin betiko pausua ematera. Badirudi datorren urtean hasieran egingo dela hori, horrek jarriko du plan partziala aldatzea segurunik, egokitzeko dagoen panoroko egoera berrira, eta gure proposamena zen, behin plan partziala onartuta gero, nolabait udala konpromiso hartzea bertan lurzorua erosteko. Eta zergatik lurzorua erostea, udala badauka lurzoru proporzio handi xamar bat San Estebanen, nureko berroitik gora okerez banago. Eta erutzaigu edozen gauza egiten delari gerora San Estebanen udalak, administrazio publikoak lurzoaren jabe izateak errestu egiten ditula, eta erosketa horrekin handitu egiten zela nolabait administrazioak hor eragiteko duen gaitasuna. Bestetik, onartu diguzuena, horrenko 25 urtetan azterketa soziodemografikoa, Tolosari buruzkoa. Laugarren zeukan ere, joan den urtetik zetorren, eta hain zuzen ere zen, Oloraingo egoera, bidegurutzearen egoera hobetzeko rotonda egiteren aukera. Joan den urtean komentatu zen egiten, diputazioan egon zinetela, diputazioa itzin zenutela, diputazio arazo batzuk ere badaudela dela tartian, bajabegoarekin eta beste batzuk. Baina ez dugu askorik aurreratu, eta gaur presaren bidez jakin dugu diputazio beste rotonda batin bar duela Amarozen. Ez dugu esaten gaizkira hori, kondo gotai. Hor retentzioak eta alakoa sortzen hemen dira, esan ni askorik biltzen ez horti eta inbestez naute harrapatu, baina gertatuko dira, ez dut dudatan jartzen. Baina hortarako bai, diputazioa asko eta presmoitu dela, baina olareinen hain dela urte bete bat bezala jarraitzen dugu. Eta gure irudioko lehenengo egoera askoz ez larriagoa da, Amarozeko bidegurutze hortan gertatu daiteken egoera, baino. Ze hor, egoliteke bertentzioren bat, igual txapa iztipuren bat, baina momentu honetan olarainen pertsonen bizitzan joka dauzkagu, ze jendea oinez ibiltzen dandik esparorik ez dagoen toki batean. Jakingo du diputazioak ze lehentasun dauzka, eta ze sustatu nahi duen Tolosan eta Gipuzkoan. Eta pensatzen du, hortik Tolosako udalak presio handiagoa, eta egin barko zukela, nolabait, oraingo egoera hori konpontzeko. Bosgarrena zen, Gorriti plaza edo RCB gunea gauz hor inberden eraginketa urbanistikoa gauzatzen hasteko dere digu partio bat jartzea. Eta beste bila zer ikusia zeukaten, nolabait aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan edo aldaketa energetikoaren alor horretan. Hain dela 15 egun Katowitzen egin da klimari buruzko klima bilera barkatu, hori ikusegu zegoeretan gauden, eta garbi dago ez dagokiela bakarrik estatuei edo administrazio handei hori aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan hortan jardutea, eraldaketa energetikoa bultzatzea, gu guztioi herritar bezia badakiula eta baita udala erakundei. Eta bi neurri proposatu genizuen,
lehenengoa zen, udal eraikinetan energia berriztagarriak esartzeko azterketa burutzea, nun zen posibleen eta nolan den posible, eta bestea zen, lege aldatu denez, eta etxebizitza komunitateek posiblea dutenez, energia sorkuntza izatea, nolabait diru laguntza bat, lerro bat erikitzea zentzu horretan. Egia da, honetarako ebek emate ditula diru laguntzak, baina eberen diru laguntzak ehuneko 25 bitartekoa dira, diru laguntza horiek beste diru laguntza publiko batzukin ehuneko 25 bitartean komplementatu dituzke kategoria honetan, eta ez dugu ikusten odolak zergatik ez ditu komplementatu behar. Beste diru laguntza lerro batzutan komplementatzen ditulako Jaurlaritzaren diru laguntzak, esaterako Euskarako toki komunikabideetan, adibidea Ipintzarro eta beste batzuk ere badaude. Iruditzen gaina, hau lehenengo bat izan behar duela, etorkizuna begira, akaso udaletxe honek aztertu beharko lukela ordenantza bereazko ordenantza bat sortzea aldaketa klimatikoari aurre egiteko, eta Tolosa alik eta zobi aztarne txikinak isuri ezan. Beste alor batzuk udalaren aldetik, eragin litezkenak, hasi ibilgailuetatik segi terrazako berogailuak eta beste hainbatean bat. Zortzigarrena zer ikusia zeukan Usabal kirol gunarekin, hor badaude idea batzu jamai gainean, gauzatu nahi direnak, baina horrek isla bat izan behar dugu presupuestoan. Gutxienez proiektu mailan, hor dauden idea proiektutan, talerrotan eta zenbakitan jartzen direna eta eskatzen duen partida bat irikitzea horretarako. Azkenik, beste konpromiso bat, azken konpromisoa eta bederatzigarrena zen, arazo bat detektatu dugu, eta itxura batean adin txikiko hainbat, handezagun nerabezagoan hasieran dauden adin txikiko horiek kirola uzten diote, adin horretan klubak diru ekarpena eskatzen dituztelako, eta hainbat familiek ezin dutelako horregin diru ekarpen horri. Plantatzen genuen nolabait azterketa egiteko, lokalizatzeko fenomeno horren benekotako tamaina, eta nun eta nola egiten duen, eta ikusia udaletxeak hor lagun dezaken nerabe horiek kirole egin dezaten. Inbertsioen alorrean, udalerek eraikinen proiektuekin astea plantatzen genuen, gauza batzuk hasi ditu udalak bere kabuz, Zebendenea, Eudate edo emakumeen etxean. Iate batzuk baramatzegu bozera mailen bileretan hitzeinez adostasun batera jarri beharko genukela plan hori martxan. Espero ez dugun adostasuna ahalik eta azkarren lortzea, baina garbi dago edozein gauza martxan jarri nahi behar dugu 2020an, 2019an, zozer inbar da bitzan proiektu mailan. Eta guk argi ikusten dugu, eta hori gure iritzia da, eta hemen zuekin partekatzen duguna da, ikusita indadeko azterketa horretan bi eraikin daukatela lehentasuna, bata da Aranburu Jauregia eta Liburutegia, eta bestea kulturetxea, eta gure proposamen zaguntzaki hortik astea, Liburutegia kulturetxean ezarrita. Baina hori da, eztabaidako den puntu bat, eta guztien iritzia bildu beharko ditugu. Gero, inbertsioen alorrean beste bat zan, paper eskola indartzeko elkarte bat izeneko badago, eta jendeak asko ezagutuko duen, baina da, duela 15 bat urte, erakunde publikoek sortu zuten beste hainbat eragileekin, paperaen klasterarekin eta beste hainbat eragileekin, Tolosaldea garatzenekin batera, sortu zuten elkarte bat, garai hartan bera zijoan paper eskolari nolabait bultzada bat emateko asmoarekin. Elkarte horrek hainbat gauzaren artean, paperaren entsaio fisikoak egiteko laborategia dauka. Dagoena Don Boskoko eraikin horretan, eta momentu honetan hori da elkarte horren jarduera importanteena. Hor, inbertsio batzuk egin behar dira, laborategi horiek eskaintzen dituen zerbitzuak momentu honetan gaina kalifikatu enak, sailkapena daukatenak eta zertifikatuta daudenak, hobetzeko eta ziurtatzeko emango direla, eta gure proposamena zen, joan da urtean diputazioak diruz lagundu zuen bezala, enak lortzea elkarteak, eta nola momentu honetan hezkuntza sailak beste soziotako batek, nolabait instalazio haiek musutuk utzita, eta Don Boskoko irakasleen orduak esleituta funtzionatzen daukaten eraikin hori, udalak ere konpromiso bat hartzea, behar diren makineria inbertsioietan, ekarpen txiki bat egitea, eta hori proposatzen genuen. Eta bestelakotan, udalbiltzari ekarpena, urterokoa proposatzen genuen egitea, 15.000 eurokoa, bukilaria proiektua onartu egin dezuena, eta gero proposatzen genuen kultur sortzaietzako beka bat sortzea Tolosako udalak.
Eta bazegoen beste puntu bat azkena, eta honek zer ikusia zeukan irizpide orokorrekin, eta guk azkeneko 3 urtetan beti izan dugu nolabait aurrekontuek islatu behar dutela errealitatea. Eta badago puntu bat aurrekontuetan islatzen ez duena eta indala 3 urte terdi jatorria duena. Hain zuzen ere, politikoen saria, da goi kargo hautatuen sariak, ez ditu ez islatzen, momentu honetan EAJ eta EH Bildun artean lortu dugun akordoi bat hurrengo legegintzaldiako dirusariak direla eta. Bueno, 2015ko lehenengo goitako pleno batean, alkateak proposatu zuen, gai hori komeni zela aztertzea, patxadaz, eta horretako igual gardentasun batzordea eraman bat zala, eta 2016ko hori adostu genezakela, etzan posible izan, besteak beste gure barruan egin genuen gogoeta prozesu bat medio zelako, baina 2017an hildu genion, azterketa horri, probestuta gaina ja EAEko udallegea indarrean zegoela, horri buruz ere udallegeak esaten zituela hainbat gauza liberazioen inguruan ezaterako, oposizioko lehen indarrak liberazioa behartzula izan, eta zinen horri buruz hizketan, eta baita politikoek izan bazuten diru sariaren inguruan. Eta zergatik, iruditzen zaigulako, ez degula, datorren ekainean lanean hemen hasiko direnen gain jarri behar, beren soldata ezartzeko ardura. Eta ados balin bagonden eta sistema bat ezartzerik balin bagenun denboran irango zuena, honoragarria izango zertzkela guztiontzako. Izan geritu hainbat elkarrizketa, lehenbizi bi aldeko bileratan eta bukatu genuen bozeramaileen bileran adosten, eta adostu ginen, iritsi ginen, eudelen sistema aplikatu gedula adostera. Eta gure iruditzen zaigu, gardentasunez, herritarrei sorti egun gardentasuna medio horrek isla izan behar duela aurrekontutan. Erabakia hartuta daukagulako. Eta gure artean hartutako erabaki hori udaletxe honetan erabaki izateko formalki hartu behar duela erabakia. Eta presupuestotan hori islatzea da modu bat hori formalki islatzeko. Eta hori ere proposatu genizuen, bereziki iruditzen zaigulako herritarrek jakin behar dutela udalontako indar nagusiek hartu ditugun erabakiak, gero ondorioak izango dituztenak ekainetik aurrera. Alde batetik posten naiz, nore hementzat aurtengo aurrekontuak gustokoak izatea, zeren aurrekotan ez dira horrela izan zaila dela ere gustokoak ez izatea, zeren aurtengo aurrekontuak oso ona dira. Esaten dezunen berandu sartu ditugula gauza batzuk edo bereganatu inditugula zuen ekarpen batzuk, beste urtako ekarpen batzuk gauzak egiten dira unegokia dian momentutan, eta adibidez, esaten dezunean sebendeneako proiektua eta bar, hoi beti komentatu izan zaizuena zen, itxoiten eginela udal eraikuntzaren azterketa eaz esatezun. Eta etxe hutsen kasutan baita ere, uste proiektua zezala 14 uste eta hasi zen, bukatu intzan 17 eta ordurartez genekin ez da ere, horren ondorioak zentzuk izan zitezkeen edo nula joan ningo zen. Hala ere, uste naiz gutxienez aurtengo aurrekontua gustokoak izatea. Pixkat gero igual, Iñaki komentatutakoarekin, hau da pixkat baita ere komentatu izan genuena ogasun batzordean, erantzunan esan genuen, baina hemen baita ere pixkat igual errepikatu dezakegu. San Estebanen kasutan guk adibidez azterketa berri bat eskatuta dago, hemendik gutxira egin behar da, eta guk ikusten genuen azan pixkat azterketa horren ondorioak ikusi arte, horre goaz esatea ez da enbait batean gelditzea, eta gero beti ongo da momentua ondorioak edo erabakiak hartzeko, azterketaren ondorioak aztertu eta. Olarra ingo sarrerak bai dala baita ere ekarpen bat azken urte hauetan baita ere komentatzen izan deguna. Eta hemen gure erantzuna izan zen, berriro baita ere gu Gipuzko Foru Aldundian gauden une bakoitzan, edo gai hau beti ere mai gainean jartzen da eta horren jarraipena egiten egia eta jarraitu egingo dugu horren jarraipena egiteko. Energi berriztagarriaren gaiarekin, horre bi eskaera zeuden alde batetik plana egitea eta gero bestea zen etxe blokeetan, komunitarioetan diru lerro berri bat sortzea.
hor ere komentatu genuen, plana ia aurretik eginda zegoen, eta aurretik ikusita zeuden 100 kilometroko instalakuntzak tramiteren aldetik komentatu genuen bezala asko zerrexagoa ziela, eta hasi martzala handik. Gero baita ere ikusten genuena zen plaka jartzeko teilatuak konponduta egon bartziela, eta momentu honetan ikusita alde zaharreko etxe guztia babestuta daudela eta pixkat ikusita beste udal eraikinak teilatuak nola zeuden, ferialekoa 2016an uste konpondua izan zala, eta gure ideia bentsa da urtean zehar plaka batzu jartzea 1.000 euroko inbertsio batekin, eta begiratu ferialekoa nola doan, etekinak nola ateatzean, eta gero joan barko ginen ikusten plan horren barruan ze teilatuak joan konpontzen eta ze motako energi berriztagarria jartzea. Etxen kasuetan, etxen bloketan kasuetan hor guatzen naiz, egon ginela komentatzen bizkat igual beren aldetik baita ere bere diru laguntza zehola sortuta, zuek nolabait esaten zen zen beste diru lerro bat osagarri isa jartzea. Gure kasuetan bentsa diru lerro berria sortzen ditugunen ikusten egin behar duguna hasieran da azterketa ekonomiko bat, zer da eskaini dezakeguna, ze gauza dira baita ere etxe-etxeen bloketatik ze eskaintza daukate eskatzea, eta gu baita ere ikusi noaino daukagun laguntzea. Adin txikikoen arrazoi ekonomikoatik baita ere ariketa fisikoak kirol departamentuari eskatuko dugu ikustea berze, igual zurekin itzen barko genuke eta Arantxakin, zuek gabezian hon ikusten dezuen, eta beraiek azterketaren bat egitea, eta hori daukagune baita ere konpontzea. Udal eraikinen berrikuntza hastea, hasita gaude, eta juningo da pixkanaka, baina horretarako egin behar duguna da, adostu baita ere udal eraikinen erabilera, eta gero baita ere lehentasuna zentzu dian, zuek proposatzen dezue liburutegia jutea kulturretxea, mai gainen jarriko da, eta eztabaidatuko da, eta ikusiko da egokia da, edo teknikoki baita ere, ze esatean. Paper eskolako laborategiarekin hemen baita ere da inbertsio egiteko, nik uste egun hortan gehiatu ginean, behizengo genukela eta egongo gineakela paper eskolako Don Boskoko jendearekin, behar bali madak Gipuzko Foral Aldundiarekin, edo guk eta ikusi baita ere ze beharrak zeuden, eta ikusi baita ere nola daukagun horri aurre egitea. Eta, udalbitzarena betiko erantzuna, eudelen gaude eta asetu egiten dute gure bete beharrak. Eta gero Tolosako kultur sortzailentzako sorkuntza beka, horre egia esan kulturaren aldetik ez genuen ikusten inongo eskerarik, eta bai gehiatu ginean, behintzat teknikariekin hitz egiteko, eta beraiek ikusten zuten olako beharra, edo baita ere eragileekin hitz egin da, aurre ikusten zituzten olako bekak edo olako laguntzak sortzea. Eta, nik zentratuko naiz gure eskumen zuzenekoak diren aurrekontu hauetan. Begoña, iazko eztabaida bukatu genuen, esanez, azken baten bi alderdiok kudeatzeko eredu ezberdinak genitula, eta ala aitortu zenian zuk ere ez, guk gure aurrekontutan urteko plangintza osoak eta egitasmo osoak sartzen genitula, eta hori zala guk legealdi honetan, urte guzti hauetan eskatzen eginena, zuek aldiz, zuk ala aitortuta, egite zen dituztela, momentuan zen euskaten diru sarrerekin, eta gero, kreditu aldaketakin edo dagokion tramiteakin, osatzen jute zinetela. Badirudi egiteko zuei gustatu zaizuela gure egiteko era eta ez alderantziz. Hala ere, puntualizazio bat nahiko nuke eta berriz errepikatu, zenbait ekarpen gure ekarpenak izan da, naiz eta ez momentua izan, ez dela bate elegantea oain medaiatxoa zuek jartzea. Azkenen, betikoan jarraitzen deu, egiteko moduan dago desberdintasuna, eta hori da gaurkoan ere agerian gelditzen dana. Zenbait kontu aipatu dituzu,
San Esteban aipatu duzu, azterketa berri bat egin behar dezutela aipatu duzu, eta pixkat Iñakik aipatu dunaren hildotik, gure ustez San Estebanek ezin du gehiago itxoin. Aurreko legealdian parte hartze prozesu bat burutu zen, auzotarrekin, eragileekin, adostasunetara iritsi ginen, zuen adostasuna falta zen, legealdi aldaketa etorri zen, eta 4 urte galdu ditugu. Ze berriro ere, gaude, aurreko legealdiaren bukaeran, baina okerragonik esango nuke, eta gainera denbora galduta. Guk esate genuena hala ere da, goazen dagozkion azterketak burutza, baina goazen aurreratzea, goazen lurzoruak erostea, goazen gure egitea, eta publikotasun ikuspuntu hortatik auzoa bizi berritzen joatea gero ere etorkizunean askoz erresago ingo baiteu. Ze, berriro diot, San Esteban ezin da urtetan zehar, uzten aigean bezala uzten jarraitu. Olarrainen aipatu zu biribilguneana, gure ustez, oinezkoek garrantzi handia dute, ezinbesteko garrantzia dute, behin da berriz errepikatzen nahi baldin bazeate Foru Aldundian biribilgunea behar dula Tolosak hor, egia da, eragiteko ahalmena zalantzan jartzen dut, hainbeste bileratan aipatu baldin bazue urtean zehar, halare proposamenen artean ezinbesteko ikuste dugu herri sarrera hori txukuntzea eta oinezkoentzat, herritarrentzat segurtasun neurriak behar bezalakoak hartzea, eta hori da proposamenen ere jasotzeana, eta hori bai da gure eskumenekoa. Eskumenen artean nik ez dakit oain erantzun barteten, beste buelta bat eukiko dugu edo... Ez, badaude zenbait proposamen, egia da zuzenean ez direla Tolosako udaleko eskumenekoak, pentsioenak esaterako, baina, proposamenen artean guk gai hau sartzearen arrazoia izan da, erantzunkizunak gure ardura delako Tolosarrek bizi baldintza duinak izatea. Eta gaur-gaurkoz, eskuduntza daukaten erakundeak gai ez badira behar horiek asetzeko, guk Tolosarren ongizatea bermatzea helburu ere badeunez, guri dagokigu honi aurre egitea, eta horregatik proposatzen da diru laguntza lerro hau. Azken baten, inungo Tolosarrek ez dezala pentsatu bi aldiz berogailua piztu beharrote duen edo ez. Eta horregatik da planteatzean diru laguntza proposamen berri hau, 75 urtetik gorako Tolosarrentzat, nola baitere, aurra aipatzeian baldintzakin, diru sarrerak bermatu ahal izateko. Ez dakit zerbait gehiago gaineratu nahiko zenuken egindako erparpenetatik edo... Aipatu ezun energia berriztagarria sartzeko plan hori, plana, egina dagona, bai gustatuko litzakeela ezagutzea, ze guk dakiko dagoen referentzia bakarra da federalekoan egin nahi den interbentziorik, oso gehiagotu zaiguna beste bidatez. Nik hartuko dut gara intxanda, zen nahi nuke, era egoki batian pensioen inguruan proposatutako zuen ekarpen horri erantzutea, baina aurretik, pixka bat iruditu zaitelako Lore egin dezula oso irakurketa sesgatua. Ez dituzula gauzak diran bezala esan gainea, ez? Kreditu modifikazioak dira aurrekontuaren erramientak, eta erramienta bat legealdi hasieran erabili dugu eta jarraituko dugu erabiltzen. Nik esango nizuke lan egiteko legealdi honetan aldatu degula aurreko legealditik, noski baietz, legealdiko lehenengo urtetik ona. Nik uste dut, eta askotan errepikatu dut gainera publikoki, nolabait Tolosa berri zen martxan jarri degula, ez, proiektu berriekin. Aipatzea gurea da eta zuena da, eta nik uste dut proiektuak herriarenak direla, eta lideratzen ditula udalak, udaleko gobernu taldeak eta oposizioak batera, bakoitzak bere papera betez, ez? Ze adibidez, legealdia hasieran zuei kudeatzen bukatu zitzaizuen Gernikako arbolaren urbanizazioan nork egin zuen, ez? Eta hola hainbat eta hainbat, kogorkina aipatzea bilera batean edo pleno batean hori ez da ezer kudeatzea, adibide batean, Iruditu zait, izugarria egin dezun planteamentua, ez nator bat ere bat, eta gainea ez dut uste, gainea
errealitateari erantzuten dionikan. Bueno, nik baina nion pentsioen gaiari pixka bat erreparatu, ez? Ze bai izan da, zuek egindako proposamen horietan, baldintza ezinbesteko bat pentsioen ekarpen hori egin dezuten proposamen hori, eta baita ere ordain sarien inguruan Iñakik egin duen ekarpen horri nolaiteko baldintza aurrekontuei baietza emateko, ezta? Bueno, zehazki eta pentsioen gaien inguruan, uste dut eta horrela esan behar dut egin dezuten proposamena ez dela serioa, ez da proposamen serio bat. Gehien bat oso gutxi landutakoa delako, ez dagolako eginda benetako azterketa bat zer nolako eragina izango lukeen horrelako ekimen bati aurre egitea, ez? Benetan usten dut ez diola pentsioen aferari aurre egiteko proposamen bat ez dezutela egin, ez? Benetan egin dezutena da gehiago eta erantzuten diola gehiago hauteskundeak gertu egotearen egoera bati. Eta adibide garbi bat da, ondasun higigarrien gehienez izan beharreko kopuruak, aipatzen dituzuen kopuruak, erabat errealitatetik kanpo daudela, ez? Pentsioen gaia udal eskuduntza eta eskuduntza autonomikoak gainditu egiten ditu. Hori badakizute, estatutako eskumena delako. Kotizaziopeko pentsioak gizarte segurantzari egindako kotizazioak dira, langileen eta enpresen ekarpenen araberekoak, eta langileen diru sarreraren gordinen baitan daude. Besteen konturako langileen edo soldotapekoen kasuan, eta autonomen kasuan norberaren ekarpenaren baitan. Gurera etorriz, Euskal kasuan, Eusko Jaurlaritzak aurrekontuak negoziatu dituenean, EH Bildurekin ez da lortu negoziazio hori aurrera eramatea, ez? Saiakera bat eginda, orduan, pentsioak eta diru sarrerak bermatzeko errenta hori, kontzeptuak parekatzeko, baina inondik inora ez dira gauza berdina, eta ez dira parekatu behar. Jaurlaritzak pentsioen gaia horrela pentsatuz gero, soilik osatu dezake diru sarrera bermatzeko errentaren bitartez, eta horrek ez lieke pensionista guztiei eragingo. Gogora ekarri nahi dut baita ere Eusko Alderdi Jeltzaleak Alderdi Popularraren gobernuarekin negoziatu zuela eta horren ondorioz lortu zela pentsioen igoera. Euskal pentsioei ez ezik pensionista espainiar guztiei eragiten diena. Negoziazio horretan 2018rako 1,6ko igoera lortzen du, ez Espainiar gobernuak aurreikusten zuen 0,25. 2019rako KPI-aren erreferentzia berreskuratzea aipatzen da, eta 2023 arte alargun pentsioen oinarri arautzailea igotzea, aurten 0,56 eta 2019an 0,60. Horren aritik, Euskal kontuen aurrekontu negoziazioko eskaintzan, Eusko Jaurlaritzak eskaini zuen gutxieneko kopuru bat pentsioa eta diru sarrerak bermatzeko errenta horiek osatuz. 18/2008ko legeak, gizarte zerbitzuaren legeak, abenduaren 23koak, arautzen du gizarteratzeko eta diru sarrerak bermatzeko euskal sistema. Eta honela dio bere 3. artikuluan D puntuan. Berdintasuna eta ekitatea zerbitzu eta prestazioak eskuratu eta aplikatzeko. Prestazio ekonomikoak eta gizarteratze naiz laneratzeko tresnak eskuratzeko aukera bermatu behar dute euskal administrazio publikoek. Lan horretan, ekitatez jokatuko dute eta aukera hori erkidegoko lurralde osoan homogeneoa izango dela ziurtatuko dute. Hau da, laguntza jasoko duena, bizi den udalerria edo lurralde historikoa ezin izango da baldintzangarria izan zerbitzuak edo prestazioak emateko edo aplikatzeko. Eta ez udalek, ez lurralde historikoek ez dute ahalmenik izango lege honetan xedatzen diren prestazioen gehigarri ekonomikoak arautu eta aplikatzeko. EH Bilduk Tolosan planteatzen duen proposamena martxan jarriko balitz, ekitate eta berdintasuna irizpidea hautsi egingo litzateke. Izan ere, adibidez, Ibarrako edo Alegiko bizilagunak, baita ere EH Bilduko alkatea gobernuan dutenak, ez dituzte laguntza horiek izango. Zer izan behar ditugu Euskadin eta Tolosaldean baldintza ezberdinak dituzten personak, lehen mailakoak eta bigarren mailakoak, erroldatuta dauden udalerriaren arabera? Diru sarrerak bermatzeko euskal sistema
Eusko Jaurlaritzaren eta Eusko Legebiltzarraren gai bada. Pentsioen politika estatuarena den bezalaxe. Ez dezagun gure gain hartu gure eskuduntzen barruan ez dagoen gairik. Izan ere, beste administrazio publiko batzuenak diren gaiak kudeatzen baldin baditugu, berez, geureak direnak egin gabe utziko ditugu. Gure bete beharra da, gainerako administrazioei eskatzea bete ditzatela beren egitekoak. Horretarako, alde batetik, mozio bat onartu zuen aurtengo apirilaren 24ko osoko bilkuran, eta bestetik, Euskal Herria Bilduri bereziki eskatzen diogu, Eusko Legebiltzarrean babestu dezala, diru sarrera bermatzeko errenta arautzen duen legearen erreforma. Horrela, Euskaldun guztiek, udalerria edo lurraldea edozein delarik ere, hobekuntzak izan ditzaten diru sarrerak bermatzeko euskal sisteman. Eusko Jaurlaritzak Eusko Legebiltzarrera lege proposamen bat eramateko konpromisoa hartu du. Zertarako eta diru sarrera bermatzeko errentaren legea aldatu ahal izateko eta hala, aukera egon dadin Bilduk aurrekontu negoziazioan onartu ez dituen baldintzak gehitzeko. Izan ere, ez gehitzeak eragotzi egiten du familia kaltetuenen diru sarrerak duintzea. Espero dezagun negoziazioan Bildu horrekin konsekuentea izatea. Lortzen ez dugun bitartean gizarte segurantzaren eskuduntza osoa. Azkeneko aldiz, Eusko Legebiltzarreko plenoak 2018ko abenduaren 21ean eskatu zuen Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta PSren aldeko botoak jaso zituen, hau da, 76 boto, 75 legebiltzarkidetatik, ganberako 188, eta honela dio hitzez hitz. Eusko Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehentasuneko izaeraz sar dezala Espainiako gobernuarekin egin beharreko lan plangintzan eta egutegian gizarte segurantzako alorreko eskumena Euskal Autonomia Erkidegora transferintzea. Gernikako autonomia estatutua onosten duen 3/1979 lege organikoaren 18.2 artikuluan eta 5. xedapen iragankorrean xedatutakoarekin bat. Eta arekin lotuta dauden diru bilketa eta prestazioen banaketa. Ezinezkoak eskatzea eskuduntzarik ez duten erakundeetan, udaletan eta Eusko Jaurlaritzan, ahoberokeria edo eguzkiari egindako brindis bat baino ez da. Lanean jarraituko dugu eskuduntza hori bere osotasunean eskualdatu bitartean. Euskaldunen bizi baldintzak duintzen, Euskaldun guztienak eta batik bat kaltetuenenak. Hori pentsioei dagokienez. Eta ordainsariei dagokienez, egia da, niri personalki kezka handia sortzen ditela azken urteotan herritarrak politikarekiko duten konfidantza falta hori, ez? Eta nik uste dut gai hauek direla konfidantza hori galdu arazten dutenak. Horregatik, legealdi hasieran, ez nuen nahi afera hori osoko bilkura honetan sortzean eta planteatu nuen lasaitasunez, adostasunez ekartzea gai hori osoko bilkurara. Ez zan posible izan legealdi hasiera horretan, ze politikarien soldatak eta konfidantzazko goi-karguen soldatak onartzen dira legealdi hasieran. Eta eudelek planteatzen ditu, ezartzen ditu irizpideak, zein eta irizpideekin gu beti ados agertu gera publikoan, eta baita ere pribatuan. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak arau baten bitartez berresten ditu irizpide horiek. Erabaki horiek esan bezala legealdi hasieran onartzen dira, eta onartu ziren, erabaki genuen, legealdiak iraun bitartean onartutakoa mantenduko genuela esan genuen, zeuden tokitik ez genituela mugituko, hala ere, nolabaiteko negoziazio edo elkarrizketa lasaiago bat izateko legealdi honean zehar, eta posible balitz, datorren legealdian eudelen irizpideetara etortzea, baina adostasunez, danan adostasunez. Beraz, mantendu egin genitun, naizta eudelek markatutakoaren gatik behera egon. Mantenduta ere, soldatak igoko genituela esan zenuten. Mantenduta ere, soldatak igo genituela esan zenuten. Eta etzen egia izan, eta publikoki adierazi behar izan genuen, hori etzala egia. Guk hitza bete dugu.
Legealdi hasieran esandakoa mantenduko dugu legealdi bukaerar arte. Nik uste dut, gai hau Tolosan dagoen egoera ezoikoa da beste udalerri batzuetan ere, eta uste dut normaltasunera ekarri behar dela. Baina uste dut hori erabaki behar dela legealdiko lehen osoko bilkuran. Legealdi berrian, gobernu talde berriarekin eta herritarrak aukeratzen duten alkate berriarekin. Badaukat susmo bat, eta horrek azarre xamar jartzen nau, badaukat susmo bat bilatzen dezutena dela Eusko Alderdi Jeltzaleak ilotzea soldatak. Eta kasua balitz, EH Bilduko ordezkariak gobernura iritsiko balira, nolabaiteko horrelako zama ez eukitzea gainean, ez? Eta horrelako zerbait ere adierazi du Iñakik. Iruditzen zait sekulako heldutasun politiko falta. Akordio bat baldin badago, eta akordiora iristeko gaitasuna baldin badaukagu, akordioak egin behar dira bete. Akordioak egiten dira bete. Eta horterako ez da inolako bermerik behar. Printzipioz ez dut uste beste ez behar daukatenik. Zerbait, Christian? Zuek? Nondik hasire? A ber, eske pentsioen gaiakin irakurri dezu, legea irakurri diguzu, eskuduntzetan nahastu gara. Abia puntu bezala esan nahiko nuke, ze hor, eta ez ditut errepikatuko erabili dituzun hitzak, ze herriko alkate batek hemen osoko bilkuran nolako hitzak erabiltzeak nahi benetan atentzioa deitzeit. Abia puntua aipatu nahiko nuke, eta hasiera-hasieratikan, bestelako bileratan izan geanen, gure asmoa elkarrekin aurrekontu hauek aurrera ateratzea zela, proposamenak zintzotasunez egiten genitula, ze iruditzen zitzaizkigun proposamen egokiak ziela, beste urtetan izan dienak bezalakok, eta zuei ere aurtengoan gure iazko proposamenak ala irudituko zitzaizkizuelako. Baina berriro diot, zintzotasunen inolako bigarren intentziorik gabe. Ez da itzazuen jarri nire agotan nik esan ez dituten hitzak, eta ez zitzazu gutxi ez du, ez nik esandako hitzak ez da gure proposamenak ere mesedez. Pentsiotara bueltatzenean, pentsioak deituko diogu, baina aipatu eten bezala, momentu honetan gu planteatzen ari geana da, eta tituluotan ala jartzean bezala, 75 urtetik gorako herritarrentzat dirulaguntza bat sortzea. Tolosako udalak momentu honetan bauka dirulaguntza boltsa bat, naiz eta eskuduntza ez izan, AES-eko dirulaguntzak iristeztianen erabiltzen dena. Badaude, bere gain hartzen ditu beste erakundeenak dien eskuduntzak, bere gain urtetan hartu duen bezala euskaltegiarei dagozkion zuloa, edota musika eskolari, edota 3. adineko zaharregoitzei. Orduan, eskuduntzen eztabaidan ez geha hasiko, azkenen gu planteatzen egeana da, herriak aldarri badu, guk aldarri horri uste jo, eta plazaratze dugu proposamen bat, besterik gabe. Ez proposamen ez serioa aipatuzuna, eta hau berokeria, ez neska ez. Proposamen oso serioa da, planteamendu bat, beste herri baten proposatu dana, egingarria dana beraz. Tolosako udalarentzat gure ustez ez da karga handia, juridikoki berme guztiak ditu, ze beste herritan aplikatzen nahi da, eta guk gaina proposamenen proposatu dauna da. Egoera ikusita guazen aztertzea, eta beharroi balima da, guazen aplikatzea, hori da gure proposamenen jartzen deuna, ze oraingoz, egia da eskuduntza daukaten erakundeek ez diote behar bezala honi erantzuten. Eta agian eskualde buru bezala, Tolosak izan behar du, olako ekimen bat martxan jartzeuna, ze gaitasun gehiago daukau, gero beste herritara zabaltzeko, baina guazen aztertzea. Ez da inundik inora, hauteskundetara behida, ez da izen bat gauza esan dituzun, ez, aurrekontutara behidako proposamen bat da, zintzotasunez, egingarria, udalak egin dezakena. Eta benetan, gure ustez, proposamen honi ez dezkoa ematea, da, Tolosarren baldintza duinetan bizitzeko dauka, alegin hori ez egitea. Eta egingarria den hortan, berriro diot, goazen aztertzea. Ez dakit, diru sariena zuri utziko izut. Konfiantza galtzeitatu duzu olatz, susmozkazula zuen kontrako maniobra bezalako bate ote dagon,
hitza ez betetzekoa dela, eta ez dakit zelako gauza batzuk. Proposamen hau mahai gainean jartzearen arrazoia bakarra da gardentasuna. Herritarrek jakin dezaten udaletxe honetan nagusi den bi alderdiek zer erabaki duten. Eta eskubidea dute hori jakiteko. Eta hori izan bidea. Ez da besterik honen atzian. Eta gainea, zu momentu batean, 2005ko, 2015ko pleno hartan zantzen du, guazen gardentasun batzordean martxan jartzea, hor eztabaidatuko dugu gaia, eta ea posible dugun 2016an hor erabateketakoa martxan jartzea. Ez tan posible izan, beste, eta lehen osan du guk gogoeta bat inbar izan genuelako. Eta guk genituen batzuk aldatu, eta nik uste, prozesu batean dela, eta prozesu horrek amaiera esan zuen joan da maiatzea. Baina ja, erabakita hartu da dagoenean, hori formatki hartu behar da. Eta formatki hartzeko modua, presupuestotara ematea. Beste gauza batzuk, presupuestotara ematen din bezala hau ere, aurrekontutara eman behar da. Zer esaten da, jartzen ari zeate, urrengo esan izan dezue, gure bileratan, jartzen ari zeate, urrengoek erabaki baluten baten tokian, eta ja jartzen dizue bere soldatak. Baina eski urrengoi gauza asko utziko dizkigu ja erabakita, eta ez 2019ako, baita eta 2020ako, eta baita eta 2021 baterako, udalonek hartu dituen zenbait konpromiso bidez. Tartean, gaurko plenoan onartuko zuen aurrekontutan, dauden zenbait konpromiso, Euskal Herri plazako arkuak eta arko pavimentazioa adibide bat ipintzearen, eta holako beste asko. Ze arazo dago herritarrek jakin dezaten adostasun hortara itxi gara, euruden parametroetan mugituko gara etorkizunean, ze helburu omen zan, ez dezagun pasarazi, lehenengo bigarren plenoan dauden berriak bere buruari soldata jarri bizatea, guazen sistema bat jartzea, eta sistema bat jarri dugu martxan, eta gure esmoa da, sistema hori guazen formalki onartzea, hau da sistema, eta herritarrek jakin dezaten, zein den onartu dugun sistema. Noski, esan dezakezue, zue gare batean ez dakiz zer, baina gu gare batean ere ez ginen homogeneo. Beraz, batzuk izango zian, bestatzuk ez zien esango. Baina hori, aurrera begiratu behar da. Eta utzi ezagun atzea begiratzeari olako gozetan. Guat nola eraikitzen degun, eraki behar dugu. Eta adostasunea baren bado, adostasun hori publiko eta jendea jakin behar du zein da. Eta ados gode ez da, hori ulertzen duguk. Aurrekontuari helduko diote, ze berez Iñaki problema da sistema badagoela, sistema existitzen dela aspaldi, sistema badago. Eta hurrengo udal gobernua adinez nagusia izango da gure garaian hartu genituen erabakiak hartu genituen bezala, beraiek ere bere erabakiak hartzeko. Eta ahaztu intzait leheno esatea ere eta komentatzeatik, paper eskolako proposamena egin dezuna, ahaztute zaizu Iñaki paper eskolan, zuzeala udal honetako ordezkaria, EH Bildurena, beraz, proposamena egiten duzuenean, emendakin modura sartzea, nola esan dezu lore, leno, ez da oso elegantea, hori, Iñaki, hori ere ez da oso elegantea izan. Baina, bueno, helduko diogu aurrekontuari, Bai. Bueno, aurrekontuaren puntu honekin isteko. 2019 urterako landu ditugun aurrekontu proiektuak, legealdi amaiera izanik, hausnarketarako aukera handia ematen dute, legealdi hasieran jarritako erronka eta helburuak zein puntutaraino bete diren. Zain beste tramite batzun aurrekontuak izan badira ere, jendeak hori baloratu dezake. Baina legealdi hasieran ezarri ziren ardantza eta lehentasunak mantentzen ditugu 2019ko aurrekontu honetan ere, hau da Tolosarren ongizatea bermatzea, tokiko ekonomia eta enplegua sustatzea, herria atseginago bat egitea beharrezkoak diren azpiegiturak eskainiz, gure ingurua eta nortasuna zaindu eta euskara sustatzea, eta legealdi hontan aipatua izan den gobernu ona eta parte hartzea oinarri hartzea. Guzti hau bi helburu nagusirekin, bata da duela 4 urte Tolosarrei aurkeztu genien programa horri amaiera ematea, eta beste alde batetik etorkizunean aurrera eraman nahi ditugun proiektuen oinarriak ere ezartzea. Beti ere, Tolosarrak gure proiektuen erdigunean kokatuz. Guretzat ezinbestekoa da egungo beharrei erantzutea eta horrela lan egitea, baino etorkizunerako norabideak garatzen joatea baita ere. Ikuspegi horren baitan egin dugu lan lehen egunetik. Hainbat proiektu gauzatu ditugu, Tolosan martxan jarri Tolosarren beharrei erantzuteko,
Eta beste alde batetik, hainbat azterketa eta aurreproiektu egin ditugu, etorkizunean ere Tolosak aurrera egiten jarrai dezan eta proiektu berrien bitartez, Tolosarrei aukera berriak eskaintzeko gai izan gaitezen. Guztira, Begoñak aipatu duen bezala, 26.915.000 euroko aurrekontua izan da, iaz baino 6,8 gehiago. Gure proposamenea beti ere antolatzen dugun bezala, lau multzo handitan sailkatzen dugu. Urrenkera hau ez da izaten garrantzien urrenkera bat, modu horizontalean aipatzen ditugu, baina bai nolabaiteko antolaketa egiten duguna, ez? Lehenengoa, Tolosarren ongizatea bermatu eta hobetzeko, beti aipatzen dugu bezala aurrekontu sozialak direlako guk proposatzen ditugunak, personak eta gizarte politikoak dira gure lanaren oinarri nagusia eta horregatik gizarte zerbitzuetara bideratutako diru kopurua 3% handitu dugu, 2.770.000 euro guztira. Gizarte politika eta hitz egiterakoan derrigorrez aipatu behar dugu gizarte zerbitzuen mapa. Legeak, leheno aipatu dugu, gizarte zerbitzuen legea 2008 urtekoa da, eta badakizute gizarte zerbitzuen kartera onartzeko denbora gehiago behar izan duzela. Eskumenak gaur egun erabat argi daude gure euskal sistema honetan, eta horregatik legealdi honetan etxez etxeko laguntza zerbitzua udalak eskaini, kudeatu eta finantzatu du erabat. Bestalde batetik, adinduen egoitzak foru aldundiaren eskumena izanik, Jurramindiren eskualdaketa egiteko burubelarri gabiltza lanean, modua egokian egiteko eskualdaketa hori gehien bat ondarea eta langilegoaren gaiekin. Segurazki urtarrilean egingo dugu osoko bilkura bat gai honen inguruan. Baina gizarte zerbitzuen mapa bete ahal izateko 2019ko aurrekontu hauek jasotzen ditu falta zitzaizkigun zerbitzuak. Zerbitzu horiek aurreikusten dira. 1.3 zerbitzuari dagokiona, familia eskurtzeari erreferentzia egiten diona, 2 bertientetan, bata mendekotasuna eta bestea bazterkeria arriskuan dauden kasuetan. Eta bigarren zerbitzua da 1.7 zerbitzuari dagokiona, eguneko arreta zerbitzua, baita ere 2 alde horietan, bazterkerian kasuan abegin planteatuko genuke eta mendekotasunen kasuaren uzturren planteatzen da bere ingurune naturalean. Urtarriletik aurrera hasiko gea zerbitzu hauen plangintza lanetan. Ahaztu gabe gainera, eskualdeko ikuspegia, hau da, eskualdeko herritarrak zerbitzu berdinak izan ditzaten eta kategoria ezberdineko herritarrak egon ez daitezen eskualdeko lanketa ere egiten ari gara, badakizuten bezala, SIS txosten horren bitartez. Gizarte politikatan aipatu behar dut berezia bezala familia elkargunea. Asmoa da, nik uste dut bihar sinatuko degula ja, mintzat urte amaitu aurretik sinatuko dugu Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmena, familia elkargunearen proiektua gauzatzeko. Proiektu hau Tolosan izandako kasu konkretu baten ondorioz sumatutako behar baten zerbitzua izan da. Familia elkargune honen bidez, adingabeek beren aitarekin, amarekin, tutorearekin edo beste familiako batzuekin harremana izateko daukaten eskubidea bermatuko da eta horretarako gune bat eskainiko da, gune hori musika eskola dagoen eraikuntzan kokatuko da. Doan erabiltzeko espazioak dira, segurtasun berme guztiak eskaintzen ditu adostasunik gabeko familia nukleoa usten den egoeratan, gatazka, tratutxar eta beste hainbat egoeratan. Eta disiplina anitzeko ekipo psikosozialak eta adituak dituzte eta horiek une oro zaintzen eta babesten dituzte adingabeak. Erakunde arteko lankidetza proiektu bat izan da, Jaurlaritzako lan eta justizia sailarekin gauzatutakoa, zerbitzu hau ez da mugatuko gainera Tolosako eremura eta gure eskualdetik haratago Oria Barrautiari emango dio zerbitzua. Beste aipamen berezi bat baita ere udalaren lanpostuak egonkortzeko enplegu plana. Uste dut oso importantea dela aipatzea, gainera plan honek aukera eman digulako langile bakoitzaren egoera aztertzeko ez dela hori hain ohikoa izaten eta tartean elkarrizketa asko izan dira eta prozesu guzti horren ondorioz alderdi politiko guztien eta sindikatuen babesarekin 2019 urteko lanpostu eskaintza publikoa jarriko da martxan. Personen alor honetan, aipamen berezi bat merezi du baita ere herritarren arreta zerbitzu berriak, udate deiturikoak. Udalak
herritarrari arreta zerbitzu integral bat emateko buru belarri gabiltza lanean. Uste dut herritarrak tramiteak modu erosoagoan egiteaz gain, administrazioa eta herritarren arteko harremanean aro berri bati hasiera emango diogula. Prozesu bat izango da eta arian hobetzen joango garena. Sail guztietako izapideen eskuliburuaren errepaso bat ere egin dugu eta herritarraren lekuan jartzeko ariketa egin dugu. Eta ariketa honek garbi azaleratu du aldaketa batzuk egitearen beharra. Horretarako, 2019ko aurrekontu honetan aurreikusiko ditugu baliabide materialak eta personalak eta udaletxeko sail guztiak bat egin dute, bai helburuarekin eta baita ere zerbitzua publikoa eskaintzeak ekartzen duen erantzunkizunarekin. Beraz, bada aldaketa sakona etorkizunean herritarrak udalarekin izango duen harremanean, erosotasuna eta eraginkortasuna zeinu izango duen zerbitzu publiko bat lantzea aldera. Bigarren saila da tokiko ekonomia eta enplegua sustatzea. Politika sozioekonomikoa eraginkorrak herritarren ongizatearen berme direlako. Hori dela eta hasieran, legealdi hasieratik, ekonomiaren eta enpleguaren sustapena lehentasunezko gaia izan da guretzat, eta hori behin eta berriz azpimarratu dugu. Hortan, Tolosako enpresa ehuna eta udalaren arteko harreman estuago bat lortu dugu, gerturatu gera, eta gure eskualdeko aberastasun sortzaile nagusi diren heinean, errealitatea gertutik ezagutu ondoren, proiektu berritzailea garatzeko dirulaguntzak martxan jarri ditugu, aurtengoan badaude ja 4 enpresa proiektuan parte hartuko dutenak, eta 2019ko aurrekontu horretan ere izango da aukera. Tolosaldeako lanbide heziketa sustatzen laguntzen jarraitu behar du udalak, etorkizuneko industriaren oinarri eta berme modura. Enplegu plana baita ere, garapen agentziarekin eta lanbiderekin elkarlanean, langabezian dauden tolosarrei lan aukera berriak eskaintzeko. Badaukagu orain baita ere herramienta oso importante bat Tolosaldea garatzenen, garapen agentzian plan estrategiko berria egin dugulako legealdi honetan, Tolosaldea bikain izenekoa 2018-2025. Garapen ekonomikoan alorrean aipatu behar da derrigorrez baita ere Apatxarrekoko industriagunea eta honen garapena bultzatzeko beharrezkoa diren tramiteak egingo dira 74.859 metro karratuko industria eremu berria eskaintzeko, horretan bagabiltza lanean Ibarrako udaletxearekin batera. Merkataritza sustatu eta babesteko, merkataritza saila sortu eta diru laguntzak nabarmenki areagotu dira, eta baita ere jasota daude belaunaldi aldaketa bermatzeko programa sustatzen jarraitzeko diru partidak. Turismoa bultzatu legealdi honetan uste dut Euskal Herria plazako alejomendu berria badala aldaketa importante bat turismoari begira eta datorren urterako Tolosaldeako turismo bulego berria ireki nahiko genuke. Coworking espazio berria ezarri da legealdi honetan, Emari jarri delako martxan, ekintzaile eta proiektu berriak sustatzeko eta izan duen harrera ona dela eta honi buruzko kanpaina berriak ere egingo ditugu. Ezinbestean aipatu behar da garapen ekonomikoa aipatzen denean Tolosan ohiko azokak eta baita ere azoka bereziei eman zaien indarra eta bultzada. Hirugarren saila handia mugikortasuna hobetzea eta ingurugiroa zaintzea proiektu guztiak aipatu ditu Begoñak eta ez ditut errepikatuko, baina bai azpimarratu nahi dut etorkizuneako bi erronka nagusi, nolabaiteko bere diru ekarpena dutenak baita ere 2019ko aurrekontuan, eta dira bata Zumardi txikiko eremua berreskuratzea eta Rondilla kalea eraberritzea. Uste dut, bi proiektu horiek gauzautzen direnean gauzatuta ere, etorkizuneko Tolosan eragin eta garrantzia handia izango dutela. Bi azterketa baita ere, aipatzeatik, orain amaitzear dagoen mugikortasunaren azterketa eta 2019ko aurreikusita dagoen irisgarritasunarena. Laugarrena zehar lerroak dira, pixkat gure ADN-aren parte direnak, euskara, berdintasuna, gardentasuna eta parte hartzea. Badakizue, euskararen erabilera sustatzeko 3. plana izango dela datorren urteko abian jarriko dena, baina azpimarratu nahi dut, orain gutxi bikain Eusko Jaurlaritzak ematen duen ziurtagiri ofiziala jaso duela Tolosako udalak. Euskararen presentziaren, erabileraren eta hizkuntza kudeaketaren
normalizazio mailan egiaztatu eta aitortzen duena. Hau da, euskararen kalitatearen ziurtageria. Nolabait, euskararen erabilaren normalizazioan, sustapena eta aktibazioan udalak bere osotasunean burutzen ari den lanaren errekonozimendua da, abenduaren 18an jaso genuen Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politikako sailburua den Bingen Zubiriaren eskutik. Zeharkako alor honetan, ezin aipatu gabe utzi emakume etxearen proiektua gauzatzeko aurrikuspena baita ere. Proiektu honek udal ordezkari guztien babesa du eta aurten proiektuaren lanketa izugarria eginda parte hartze prozesu baten bitartez. Eskertu nahi nieke talde ezberdinetan parte hartu duten emakume guztiei. Lan handia eginda eta uste dut dagoeneko eraiki dugula oinarri sendoa etorkizunerako berdintasuna Tolosan eta Tolosaldean beste modu batera landu ahal izateko, sinergiak bilatuz eta proiektu berriak gauzatuz. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera lanean gabiltza berdintasunaren arloko nazioarteko kongresu bat gauzatzeko Tolosan. Horretarako uste dut Tolosa eszenatoki egokia dela, berdintasun sailetik egiten den lanketa guztiagatik, bai jabetza eskola dela, bai hezkidetza maila dela, bai protokolo mailan lanketa handia ere egin dela, eta adibide modura indarkeri egoera baten aurrean lehen arreta juridikoaren inguruan egindako lanketa guzti hori. Eta azkenik, herritarren parte hartzerik gabe proiektuak zentzua ere galdu dezaketelako, parte hartze politiketan aurtengo legealdeak egindako lanketa salto kualitatibo eta kuantitatibo importantea izan da. Udalaren egunerako jardunean parte hartzea integratzea izan da helburu nagusia. Zer dago? Ja, bukatzen nahi naizela azkeneko. Tolosa osatzen proiektu horrek, Tolosatzen deitzen den horrek, horren proiektuaren baitan aurrerapen handiak egin dira legealdi honetan helburu nagusi horrekin, gero eta kanal gehiago irikitzen ari gera herritarren ekarpenak jaso ahal izateko eta datorren urtean 2019ko aurrekontu horretan ere jasota dago ekarpena lan honi jarraipena egiteko. Eta besterik ez. Eta nahizunean Begoña bozketara. Motz, gauza berriak esateko, ez errepikatu. Oso motz, eske ez dugu esan, ez dakit, igual aztu intzaizue, baina hau aurrekontun eztabaida da, ez da legealdiaren balorazioa eta egiteko momentua, alare egoin despistatu ingea olako espitxa eta gero, baina ez dugu aipatu gure posizioa zein izango zen aurrekontuen aurrean. Importantea. Bai, pentsatzazue, aurrekontun eztabaidan bai gaude. Ez dakit leheno aipatu eten bezala, gure asmoa zen, eta ekarpenak bide hortatik inda zeuden, bueno, aurrekontuek zenbait proiektu jasotze zituelako, beste urtetan aipatutakoak, eta, bueno, egingarriak izan zitzaizkenak, ekarpen berri hauek osatuz, iruditzen zitzaigun egokia izango zela, jarrera oso positiboekin etorri gea, intentzio horrekin, baina, bueno, ez detena berria esango da, alkatearen ahotik entzun diteun gauzak entzun eta gero, gure bozkak kontrakoa izan behar du, bestelako aukeraik etzaigulako uzten. Ez alkatuaren ahotik dakoak entzun da gero, edo zuen posizioa markatu ondoren. Bakoitzak erabakitzen du, eta bakoitza da bere iritzian jabe. Bueno, Begoña, bozketara pasako gara. Bueno, aldeko botuak. Vale. Aurkako botuak. Bai. Aurrekontuak onartu dira. Hasieraz. Hirugarren puntua, 2018/17 kreditu gehigarrien modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedienteari buruzko 2018/2252 zenbakidun alkatetza dekretuaren jakinerazpena. Bai, gabon berriro hemen egiten duguna da 17. kreditu gehigarriaren modalitatekoa jakinarazi plenoari, finantziazioa kasu honetan baita ere da gerakinetatik, eta kopurua jotzen da 288.652 eurora. Hemen pixkat, Osasun Batzordean banan esplikatu izan genuen, baina multzoka pixkat esplikatzen badegu, importantena edo zati importantena dagokio informatikako eskaera bati, non hemen adibidez udateko obra aurrea eramateko, gaur egun udate aurkitzen dalekutan dago aparatogea importantea informatikarena RAK deitzu jotena, eta orduan hori egin inbarko zana izango zen lehenengo pixora
igo, eta horrez aparte egingo dana baita ere da, Udaletxe barruko esare osoa berritu pixkat edo egokitu 15 urte dituia eta pixkat sartuta egin zaigu. Horretarako, joango zen partida handiena dela 123.000 eurokoa. Gero hainbeste obrak aurrea eraman alizateko, jarretzen duguna da 64.000 euro. Landa auzoetan baita ere jartzen nahi dan taxi zerbitzua oso ondo funtzionatzen duna, urte bukaera lasetasun batekin iristeko aurreikusten duguna da, edo aurreikusien dana da, beste igual 12.000 euro gehitu inbarko zitzaiola. Gero beste alde batetik ikusten duguna da baita ere ekipamenduaren barrun jarri dugula 25.000 euro, hau egin duguna izan da, erosiko da oholtza berri bat Montaiaren aldetik brigadaren lanak erosoagoak eta azkarragoak izateko, eta beste alde batetik baita ere erosingo da txosna berri bat, gaur egun dagoena homologatu gabe daulako. Eta gero daude beste hainbeste gastu txiki, egin duguna izan da olentzeroaren basoa txukundu, siseko azterketa tokatzen zaiguna daukigun zatia ordaindu, eta beste alde batetik baita ere partida bat jarri duguna da organikoko sentsibilizazio plan bat aurrera eramateko. Eta azkenean esan dugun bezala, guztia 488.652 eurora igotzen da. Bai, da dekretu baten berri ematea. Gero, laugarren puntuan, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2018ko azaroren batetik 30-era. Eta dira, 2018ko 2055-etik 2202-ra dekretuak. Zerbait balde zuten. Bueno, gero, bosgarren puntua dago mozio bat. Nik gai honi buruz gauzak galdetu behar nun, galdetu lehen. Hau, batzorde batetik pasatu da, diktaminatu da nun baiten? Orduan, mozioaren premiatasuna aurretik onartu behar da. Gehiengo sorutuz. Bestelako mozioak ere ez dira batzordetik pasatzen, ez? Hau, zergatik pasa behar du? Bestetan alderdiak aurkezten ditugu mozioak? Zengo dugu orduan prozedurari buruz, normalean pasatu behar orain arte behintzat. Behin gai zerrendan sartu dugula, kostatu zaigunak inez? Bai, gai zerrendan dago, bale, nire despistatu nez. Nire zer izan da. Bueno, mozioa. Bale. Auzitegi Gorenaren adierazpena. Demokraziak botere judizialaren erabateko independentzia defendatu behar du. Estatuko botereekiko independentzia eta nola ez botere ekonomikoekiko, mediatikoekiko eta edozein presio indarrekiko independentzia. Hain zuzen ere, herritarren zerbitzura dagoen justizia bermatu dadin. Helburu horren emaitza izaera askotako hainbat faktoren menpe dago. Bai eta askotariko prebentzio eta aurrikuspen neurriak hartzearen menpe ere. Botere judizialaren kontseilu nagusiko kideak izendatzeko sisteman, aipatu kontseiluaren funtzionamenduan, disiplina sistemaren funtzionamenduan, postu judizialetara sartzeko eta maila zigotzeko sisteman, goikargu judizialak izendatzeko mekanismoetan, provintzia auzitegiak, justizia auzitegi nagusietako eta audientzia nazionaleko buruak, eta aretoko presidenteak eta auzitegi goreneko magistratuak, prozesu horien guztien gardentasunean eta bar. Hala ere, Espainiako Konstituziotik eratorritako prozesu demokratikoak urte askotan zehar kudeatu dituen alderdi biko sistemak bazterrean utzi du Konstituzio auzitegiak bere garaian adierazi zuen oharra. Hain zuzen, Kontseiluko kideen izendapenarekin lotuta honako hau adierazi zuenean. Egia esan, Konstituzio arauaren helburua urratzeko arriskua dago ganberek, euren proposamenak egiten dituztenean, helburu nagusia ahazten badute, eta honako hau ez den beste esparru batzuetan, onargarriak diren irizpidei jarraituta, euren baitan dauden indarren bereizketari bakarrik erantzuten badiote, eta betebeharreko postuak alderdien artean banatzen badituzte, legebiltzarrean duten indarraren araberako proportzioan. Alderdien estatuaren logikak izaera horretako jardunak sortzen ditu, baina logika horrek berak behartu egiten gaitu alderdien arteko borroka botere esparru jakin batzuetatik kanpo uztera, baita modu berezian botere judizialetik kanpo ere. Bere garaian, iragarritako aurreikuspenik okerrenak egia bihurtu dira. Azken 5 urteetan, botere judizialeko Kontseilu Nagusiko eta Auzitegi Goreneko presidentea Carlos Lesmes izan den garaian,
arbitrariotasun, nepotismo eta alderdi popularrarekiko menpekotasun egoera onartezin batera eraman dira bi organo horiek. Batez ere, Kontseilu Nagusiko goi magistratuetan egin diren izendapenak azpimarratu behar dira. Bereziki, Auzitegi Goreneko 2. eta 3. aretoetan urte honetan bertan. Izan ere, adiskidetasun ideologikoak merezimenduek eta ahalmenek baino garrantzia handiagoa izan du. Adibidez, Diez Picazoren kasuan, Lesmesen eta Gallardonen laguna izateagatik hautatu zuten. Horrek sekulako ekaitza sortu zuen botere judizialean. Horren guztiaren ondorioz, hain justu, Auzitegi Gorenak indargabetu egin ditu Espainiako bankuei eragiten zieten jardun juridiko dokumentatuen ordainketarekin lotutako epaiak. Horretarako, benetan zalantzan jartzekoak diren mekanismoak erabiliz aretoko presidenteak hasiera beretik polemikarekin lotua egon denak eta bankuaren unibertsitateko irakasle ohiak, 2. sekzioko irizpidearen zuzenketa helarazi du osoko bilerara. Horregatik guztiagatik erantzukizunak hartzea eskatzen dugu eta zehazki udalari. Botere Judizialaren Kontseilu Nagusiari eskatzen diogu Botere Judizialeko Kontseilu Nagusiko eta Auzitegi Goreneko presidente Carlos Lesmes Serrano jauna lehen kargutik kentzeko. Bai eta 3. aretoko presidente Diez Picazo jauna ere, hipotekak sinatzearen ondoriozko jardun juridiko dokumentatuen gaineko zerga ordaintzearekin lotutako errekursoak ebazteko gaitasunik eza nabarmena adierazi baitute. Egoera hau, hipoteken gaineko zerga hau ordaindu behar izatea alegia, jasan duten eta jasaten ari direnekiko elkartasuna adieraztea aho betez, Tolosako udala, herritarren ordezkari denean, herri baten solidaritatea erakusteko eta herritarren eskubideen urraketen aurkako jarrera aktiboa aurkezteko. Azkenik, Gorte Nagusiei eskatzen diegu, Botere Judizialaren Kontseilu Nagusiko kideak izendatzea, epaimai konstituzionalaren sententzian, zenbakia da, 108/86 epaiak ezarritako konstituzio araubideekin bat etortzea, hain zuzen, Kontseiluaren osaerak gizartean dagoen aniztasunaren isla bete dezan eta bereziki botere judizialak berak hori berma dezan. Azken batean, gobernuaren eta botere judizialaren arteko independentzia bermatzea nahi dugu, alderdi politikoek legebiltzarrean lortzen dituzten izendapenak alde batera utzita. Honekin, gure herriaren historian zehar eman diren epai politizatuak berriro errepika ez daitezen. Aldugu Tolosako bozeramaileak sinatuta. Mozioa aurkeztu du Inigo Cabizes Casaresek, aldugu Tolosako bozeramaileak eta plenoan bertan dago, eragozpenik ez baldin badago behintzat hitza emango genioke, bozketa aurretik. Mikrofonoa, favorez. Lehendabizi eskerrak eman, gaurkoan eztabaidatu ahal izango dugulako, edo eztabaidatuko dugulako, gure ustez oso garrantzizkoa den istilu edo iskanbila hau. Azkenen mozioa badator, gure ustetan eta gure herriaren historian zehar ikusiak ditugulako epai asko politizatuak izan dienak, edo eragin atzerritarrak eta badinot atzerritarrak justiziaren datostelako, eta kasu honetan gure ustez oso importantea da justiziaren independentzia hori bermatzea. Kasu honetan, uste dut testuingurua danok ezagutze dugula, hipoteken zergen ingurukoa dela, sententzia bat agertu zen, non ebasten zen, ordaindu behar zuenak bankua ziala, eta presio finantzieroak eragin zuen zenbait, kasu honetan, Carlos Lesmes eta Diez Picazo atxera botatzea, eta prozesu guzti hori desegitea. Horrek zer dakar, azkenean, herritarrek ordaindu behar dutela estafa hau, hola du izena, estafa bat da, bankuek antolaturiko estafa bat da, eta gure ustetan osoko bilkurari eskatu nahi genion, bai elkartasuna adieraztea, ez bakarrik estafa honen biktima dien espainolei baita gure herritik kanpo bizi dien euskaldunei ere, hola jasan behar dutelako, eta gure ustez herritarren, Tolosarren ordezkari dian alderdiek, gure herria hain solidario daninen, uste dugu importantea dela, hemetik ere elkartasuna adieraztea, bi pertsona hauen kargutik kentzea eskatzea, eta baita ere beste hautatzeko modu bat proposatzea,
sententzia politizatu hauek etorkizunean behintzat ekiditeko. Bueno, atxaldeon. Nik ezakit gure aldetik mintzat argi daukagu. Herrialde baten demokrazia maila modu ezberdintan aztertzen dela eta oinarrietako bat da hiru boteren arteko banaketa egotea, ez? Botere judiziala, legegilea eta exekutiboaren arteko banaketa bat eman behar dela. Espainia ez da ematen, baina Espainian ez dira beste oinarrizko botere banaketa batzuk ematen, ez? Autartean. Hala ere, zuek mozioan planteatzen duzuen bezala, arazoa badirudi historikoki edo egondan bipartidismoaren artean ematen den eserleku eta pertsonen izendatzean dagoela. Gure ustez, arazoa ez dago hor. Gure ustez, eta EH Bilduren ustez, emanetzen transizio batean dago arazoa. Arazoa, frankismotikan pseudodemokraziara emateko pauso horretan zenbait izen aldatu, baino pertsonak eta egiteko erak ez aldatzean dago. Horren erakusle Tribunal de Orden Publiko itxi eta hurrengo egunean Audientzia Nazionala irekitzearena, eta zentzu hortan Espainia bera eta Espainiaren izate antidemokratikoa dago arazoaren oinarri. Amigismoa esaten duzue, eta bai, amigismoa ematen da, baina amigismoa ez da ematen pertsona batek bere laguna izendatzen du, baizik eta amigismoa ematen da alderdi politikoek bermatu nahi dutelako, auzitegien erabilera bermatzen dutelako, erabilera politiko bat egiteko eta Espainiaren batasun ekonomiko eta politikoa bermatzeko, ez. Hala ere, gure aldetik hande baita, kontrol politikoi bermatzeko auzitegiak erabiltzarena ez da berria, eta nik uste herri honek eta Euskal Herriak eta Euskaldunok sarri ikusi degula hoi gure oinarrizko eskubideak nola urratuak izan dian, alderdi ilegalizazioak direla, tortura kasuak nola zapuztu edo nola isildu dian, eta azkenen nola erabilidan mekanismo judizial guztioi herri baten nahi demokratikoak isiltzeko. Eta zentzu hortan, kurioso iruditzen zaigu, lehenik eta behin Podemosen eskaera hau izatea hipoteken legearen aurrean, iruditzen zaigu salbajada badala, baina beste salbajada handiagoak ematen dira jende asko espetxeratuak daudelako, gaur bertan erabaki dute Katalan preso politikoak noiz eta nola erabakiko dituzten, eta hire erabaki politikoa da. Ez orduan, kuriosoa da, gai hau eta bi pertsona hauen, Lesmes eta Picassoren kargugabetzea eskatzea, guretzako Lesmes eta Picasso bi figura besterik ez dianean arazoa sisteman dagoelako eta arazoa guretzako Espainia da. Espainiak beraien herritarren eskubideak ukatzen ditu, segurazki, baina Euskaldunonak argi eta garbi. Beraz, gure arazoa eta Euskaldun gisa eta Euskal Herritarrok gure buruaren jabe izateko daukagun arazoa ez da Lesmes, ez da Picasso, Espainiar estatua eta Espainiar sistema osoa da. Horregatikan, eta aparte, proposamena iruditzen zaigu berandu iritsi dela, azaro hasiera-hasierako gaiadia, urri erdiko gaiadia eta abenduaren amaieran gaude. Bestalde, Euskal Herrian egia da lehenengo etxebizitzak salbu itxita dagoela zerga honekiko, eta esan bezala, gutzako arazoa ez da, sententzia hau ez da hau, baizik eta hau da beste erakusle bat Espainiaren izaera antidemokratikoarena. Beraz, eta esan bezala gaina, kuriosoa da zuek hau salatzea, noiz eta nun zuek ere negoziatu zenuten aurkien banaketa hortan zerbait eskuratu ahal izango zenuketen horretan egon zinetelean, ez? Orduan, ezakit, nik ez dut ulertzen niretzako berandu dator mozio hau, eta aparte guretzako jopuntua gaizki jartzen duzu. Hau da, jopuntua ez dago Lesmesen, ez dago Picasson, jopuntua Espainiar estatuaren izaera antidemokratikoan dago, eta horregatik hasten ditu gobea. Bai, bueno, esan beharra daukat, berandu iritsi izanaren erantzunkizuna pixkat badela neria, hasieran ez genuelako ulertu idatzia sartu zenutenean, mozio bazanik gero forma eman behar izan duen nion, eta bueno, espero ezagun hemendik aurrera horrelako planteamentuak ite dituzuenen, segituan sartzea, ezta. Guk ere uste dugu estatu mailako eztabaida badala, bueno, hala da berez, hipoteken gainean dauden zergen inguruan autonomi erkidegoan politika fiskala dakizuen bezala ezberdina da,
eta beraz ez da aplikatzen behintzat lehen etxebizitzako gaineko hipoteka horretan, eta horregatik gu ere abstenitu egingo gera. Bozketara Begoña? Bueno, aldeko botuak? Ez dago. Aurkako botuak? Abstentzioak? Orduan mozioa ez da onartu. Bai, Gabon, nik galdera bat egin nahi dut, hau berandu dator, baina nahi lehengoa ostegun ostiralean ahiatu zitzaidan, eta kontrastatzeko denbora auki dudanean, baia pleno garaia zion, eta galdera bota nahi dut. Gaur askotan aipatu da Mariko Borkinaren gaia, hasi berria dela, eta alde batetik pentsatu dut, apropos datorrela, etorkizunera begira kontutan eukitzeko hainbat gauza, zeatikan izan ere, agiatu zitzaidan bideoan, dago Mariko Borkin espazioa izen ematea ekainako 26 arte. Kontua zen, diru laguntzak ematea enprendizajea sustatzeko eta bar. Orduan, hor dauden bideoetan, emakumearen papera edo emakumearen figura eri kontrastatu izan dudanarekin ez dakit oso egoki agertzen dan. Eman nahi dian berdintasun mezuekin eta korresponsabilidadea ez da inon agertzen, nik bakarra ikusi ditut, 4 omen daude, eta besteak aipatu egin dizkidat. Beraz, hitz egingo dut bakarrik ikusi ditudanaz, baina batean agertzen da emakumea desbordatuta horrela estres puntu batekin, erori egite zaizkio gauzak, ez du oso itxura ona ematen emakumeak. Gizona ez da gizargatik ez da jartzen. Eta beste bideoan agertzen da emakumea etxean balego bezala lanean, eta atzetikan entzute zaio umeari. Nik ikusitutan biak dira, gero beste bi omen daude, oitaz ez ditzengo. Eta, hor, ez dakit ze mezu eman nahi den, ez? Korresponsabilidadea, desde luego ez, kontziliazioa nola alakoa, eta desde luego kontziliatzen duena emakumea da. Kontrastatu egin dut, ahal izan dudanean, berdintasun teknikariarekin, ari ez zitzaion galdetu, ez dakit galdetu hartzaion, baina pentsatzen dut transversala da nenean, beharko litzaiokela, batez ere Tolosako logoa dijoalako atzean, eta esan duzuen bezala, jende asko dagoelako hori ikusten. Beraz, ez dakit horren berri daukagu, nik esate dizuet, hilabete batzu berandugu enteratu naiz, baina berria denez, kontutan eduki behar dian gauzak dira. Azkenen gure imagina da, emakumearen etxea aipatu dugu, nik uste zintzo egiala berdintasunaren bidean, baina horrelako gauzak oso favore eskasa egiten digute koherentziaren bidean. Orduan horren inguruan jakin nahi nun, ez dakit zuek enteratuta zeundeten. Bai, nahi ez dit atentzioa ditu, modu guztietara kontrastatuko ditugu bideoak agurtzarekin eta mertxerekin, berdintasun teknikariekin. Gabon berriz ere, ez dakit gaia, ez dakit hirugarren edo laugarren aldia den Baionetaren gainean jartzen dudana, udal gobernu honek konpromiso bat hartu zuen Bildurekin, autobus zerbitzuaren publifikazioari buruz txosten bat eskatuko zuela, hasiera bat ezan etxeko balabideen bidez, baina etxura batean gainezka daude etxeko balabidea, gero kanpoko enpresa bati enkargatuko zitzaiola, data bat ere jarri zitzaion abenduaren bukaera, abenduaren 31 eta jakin nahiko nuke zein egoeretan dagoen, ze ja benetan esaten dizut, hartzen naiz presentazioa arpajotzen ez dizkigutela. 4 egun gelditzen dira abendua 31 bukatzeko. Egia da, egingo degula, baina egia da oraindik ez degula azterketa hori enkargatu, eta arrazoi bakarra dela lanez gainezka gabiltzala, eta dabiltzala teknikariak baita ere. Olatzat, barkatu. Eta memoria zari naiz, eta flakua da batzutan memoria antzeko zerbait erantzuzen idela horreko batean. Estimatuko genuke, horrengo batean gaia atea behar izatea horrengo plenoren batean.
urteroko moduan eta gure aldetik behintzat, urtarriaren 12an herri hontan eta gatazka bizi dugun gatazka politikoaren ondorioengatik oraindik Espainia eta Frantziako espetxetan dispersatuta dauden herritar asko gehiegi ditugu eta hoien eskubide, zen beraien senideen eskubideen alde deituta dauden bai Baionan zein Bilbon deituta dauden manifestazioetara dei egiteko edo deialdiarekin bat egiten degula adierazi nahiko genuke. Pentsatzen dut mahai honen bueltan sigiltatik harago pertsonak ere bagarala eta pertsonen eskubideen inguruan hitz egiten dugun neurrian denok bat egiten degula deialdiarekin eta nahiko nuke behintzat ez bakarrik EH Bilduren izenean, baizik eta uste dut hemen gauden 17 pertsonon izenean behintzat manifestaziora jendeari Tolosarrei hurbiltzea eskatu eta pertsona guzti hauen eskubideak eta beraien gizarteratzeko eskubide guztiak bermatuak izan dituzela eskatzen dugu. Bueno, urtea ondo bukatu eta hobeto hasi eta hurrengo urten lan gehiago aurten baino. Mila esker. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.